Esan bezala, gurekin lehendabiziko bi protagonistak Amama filmeko zuzendaria eta aktore nagusia nolabait dira gurekin dira Asier Altuna eta Iraia Elias. Kaixo, ongi etorri. Kaixo, egunon. Zer moduz? Zer moduz joan da atzoko gaua eta zer moduz gorkoa? Bueno, zer moduz joan da atzoko eguna, gaua eta ondo, oso gustoa, oso gustoa. Luzia, intentsua, baina gustoa. Garrantzitsua izaten da, Asier, aurkeztea, jendearen aurrean, estreinatzea ere bai, nola sentitzen zara hori behin lortu denean? Bueno, azkenean, estreinatzea da pelikularen parte be bai, ez? Osea, guk pelikulak jendeak ikusteko itxe ditugu, eta, bueno, ba, momentu hori pelikularen parte da. Oso politia da, ba, bueno, olako plaza batian, kabaten horre, hainbeste jendean horrean, ba, izatea estreinaldi hori, eta, bueno, alde hortatik, ba, atzoko guna izan zen oso egun luzia, ba, goizean goizetia lanian ibili jandako ba, pixkate kasetariak eta atenditzen, eta, bueno, gero estreinaldia be oso, bueno, intentsua, jende piloa, lagunak, eta, bueno, edarra, politia, ez gero festa be izan deu, ondore, edarra ere, politia, giro honian, eta, bueno, ba, hemen, gustora, sentsazio honekin, bai. Bueno, hori seinale ona da. Dagoeneko hainbat elkarrizketa eskaini dituzue, eta hornik etoriko dira gehiago, batzuk egun aipatu bezala neko luzea izan zen zuentzat. Eta baita ere, aurretikan, esan dako nilotikan zuriok, Asier, irakurri dizugu behintzat, elkarrizketan batean esan duzula, filme hau nahiko modu librean egin duzula, ez? Presiori gabe. Baina egia da, eraberean ere, ausart jokatu duzula, eta benetan filma ikusten duenak, ikusko du lanketa bat badagoela, prozesu bat dagoela. Zer esango zenuke? Bai, bueno, modu librean esate dutenean, bueno, pelikula hau Txintxua Filmsek produzitua da, geure produktora da. Aldortatik, ba, bueno, modu honena da, ba, zun nahi desun bezalako filmea egiteko, ez? Askatasuna dakazu. Bai, denborak markatzeko orduan, askotan hori oso importantia da izaten da pelikuletan, baita lantaldea aukeratzeko orduan. Eta, bueno, gero, aparte nik uste dut, bueno, badaukatela horre pelikulan zehar, ba, guke gidoian ja deitzen genionlak esperimentalak, ez? Zian pixkate Iraiaren personajea den Amaiaren ba, bere artelanak edo, ez? Eta hor, ba, espazio bat pelikularen barruan, ba, jokatzeko nahi gendu bezala, ez modu, bueno, librean, argazki, surrealistak eginaz, baita bideo arte bereziak, After Effects-ko efektuak, eta, bueno, hori gehituta, ba, superotxoan ere, ba, eukidegula aukera grabatzeko, ba, bueno, hori izan da kriston plazerra, ez derbente, zinearen, ba, roiaren zarata hori entzutia, eta rodajean, ba, bueno, disfrutatzea hainbeste, ba, hori grabatzen, eta batez begero, ba, montajera jun ginean, ba, alde batetik egun kaun, ba, pelikularen parte, ba, serioa esango dugu, trama guztia, dialogoa, papa, baina, ba, zeuskaun, ba, espazio batzuk, non jokatu genezaken ba, nahi genuen bezala, ez? Eta, bueno, ba, hori polita da, montajean eukitzeko pixkate, bueno, ba, askatasuna be bai, ez? Eta jolasteko aukera, ez? Hori polita da. Zein edera den zinemagilearen zat, horren beste osagai izatea, gero puzla osatzeko. Claro, da, ba, bueno, zukaldaria bezala, ez? Ba, bai, aragia badakagu, baina baita, ba, ez gai loratxoak edo zehose hor jolasteko, ez? Eta, bueno, ba, probatzeko eta berzela, eta hori oso polita da, polita bai. Bai, horrek ere bai, kontzeptu bezala askotan aipatzen da, metartea, metazinema, horietako elementu asko ditu pelikulak, baina historio bat ere kontatzen du. Ez dugu gehiagia aurreratuko, baina hainbat gai jorratzen ditu. Beste beste baserreren gainbehera, belaunaldien joan etorria oso sustraitua gure Euskal Herri honetan, eta akaso gaur egun pixka bat ahaztua edo pixka bat baztertua daukaguna. Gaia benetan potoloa da, bere neurrian, eta nola erabakitzen honen jorratzea? Bueno, horre nik uste dute ikusten dutela ja, ba, inguruan mundu bat bukatzen nahi dela, ez? Ba, izateko era bat bukatzen nahi da, eskuak, ez? Esku batzuk ja sekulaz ditugu ikusiko, ba, bueno, duten, ez dakit, potol, ez dakit, minduak, zailduak, handituak, hori da. Eta baita, bueno, munduan kokatzeko ba, modu bat, ez? Unibertsoa bukatzen nahi da, eta, bueno,
bai neukan hola, ez dakit, modu, ez dakit, kariñoso baten edo, ba, omenaldi txiki bat egiteko gogua, ez, mundu horri. Bueno, hori sana abia puntua, baina, bueno, gero benetan nik uste dute pelikula honen trama Kirmen Uriberen, ba, Maite Zaitutez poeman topatu nula, ez, horre, bueno, agertzen daia alaba eta aita baten arteko elkar ezin ulertua edo inkomunikazio hori, eta bueno, ba mundu ezberdinetan bizi diala eta ematen dula, bueno, ba ez dagola euren artean komunikatzeko gaitasunik, baina bueno, aitak egiten duen esku lan batekin, ba bueno, apurtzen da guzti hori. Eta bueno, hor ikusi naban, ba oso ondo islatua, ba pixkat generazio arteko ba talka hori, ez? Eta bueno, gero, ba bueno, hori gero etorri zian arbolak eta zuhaitzak eta bueno, ja hor ja dauzkatenean osagai ja basikoak gero hasten naiz jolasten asko, ez? Eta bueno, ba bukatu dizaten izan dana. Urtebete beranduago grabatuko gan un pelikula seguro beste bai izango zela, seguro. Nabari dena da, ez dakit zuk ere bat egingo duzun, hitz egiteko modugatikan gozatu egin duzula filma egiten. Bai, izan da, bueno, pelikula bat, nik uste dute momentu honian iritsi jatela rodatzeko aukera hau ikudu dela. Bueno, mimatu dugu asko pelikula, bai hasieratik, ez, gidoitik, bueno, ja bertsio pilo bat egin ditut, gero Telmo sartu zen gidoiaren esker partean, da, bueno, rodatzerako bide hori izan zen, ba, asko mejoratu zuen, Mitxel Gaztanbidek ere, ba aholkularitza lan izugarri egiten du, ba kafe batekin kontatzen dizu, ba bertsio bakoitzan berak zela ikusten duen gidoi hori. Eta hortik abiatu ginen ja lana desente zegoen. Nik uste ja ekipoa bera gidoiakin ja zegoela, ba, hemen badago, ez? Jendia unkitu itxesan gidoi erakurtzen ja hori, ostea. Eta bueno, ba alde horretatik gero ba lagun artean egin dugu, ez? Pelikula. Horrez egiten dago, ba, bueno, implikazio handiagoa izatea eta jendea ba, kariño asko ipintzea bere lanean, bere historia izango baliz bezala ba, hartzea eta bueno, ba, lana doble eta hobeto egiten da, ez? Eta, bueno, ba, alde horretatik izan da ekipo bat oso ondo funtzionatu nabana, eta gero rodajea oso ondo juntzan, da lan oske egin duen, da materia honan egunkau, baina batez begero montajean, ba Loganekin eta Logan Dufresne montadoreekin ba eduki du denbora bai hasierako montaje guztia ondo lantzeko, baina gero bukaeran detaile asko ondo zaintzeko, musika, soinua, kolorea bera, postproduzioa, oso mimatu dago pelikula bai. Ez gara lehenengo izango esaten zurela gutak saioan asko gustatu zaigula pelikula eta bereziki asko gustatu zaigula aktoren lana. Horregatikan irailarekin ere hitz egin beharko dugu zeren goxoki batzu daude filmean, personaje berezi batzu daude filmean, zuri egokitu zaizu alabarena, aipatzen genuen historiari, aita, alaba, alabak bere ideiak ditu, bere pentsakera du, bere mundua du, baina beste mundua batean dago sartuta denbora batez. Nolakoa izan da, rol hau betetzea, papera hau prestatzea zuretzat? Ba, bueno, azteko guain arte indetenetik ba, oso ezberdina, ez? Beste kodigo batea saltu behar nuen, antzerkitin ator, eta ez da gazerik usirik, orduan, ba, bueno, hasieran kodigo aldaketa bat suposatu zian azteko, ez? Eta hortan, bueno, ba, kodigo aldaketa hori bueno, ulertzen laguntzeko eta pertsonajia irudikatzeko, ba, hasier izan da, hasier bea izan da juten eman zaitena denbora guztian ezaugarria, nolakoa irudikatzen zuen beak eta hori trasladatzen nahi denbora guztian, ez? Eta, bueno, hortikan hasi eta, bueno, ba, beai ardilak hartzaiai bezala segi, eta berean moldeatzen joan denbora guztian, hori da azkenian, eta, bueno. Eta nola sentitu zara, nolabait, aipatu zu antzerkian, akaso beste registro batean ibiltzen zarelako, Kaiola horretan, beste personai mota batean, eta indar horrekin, azken baten ere indar hori islatzen duzulako personai itxiago batetik. Bueno, etzako kristona berazgarria izan da, ze, bueno, ni antzerkianeko espresiba naiz, da, energia hondikoa, ez? Baina ariketa hobitia, ez? Kendu, dana kendu, eta, bueno, alare aliatzen saiatzia, ez? Zerbait ematia, ba, hori izan da, bueno, deskubrimentu bat.
deskubrimentu bat. Eta, bueno, ba, hori izan konsigna, bajotik, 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 bajotik. Gorde, gorde. Bajotik, bajotik, eta ba, hoxe, aldan bajut, bajuenetik, ba, aldan gehiena eman, ez? Eta hori, egia esan eharra izan da, niretzako. Bai. Bajutik, baina artitik asko, eta disiplina ezberdinetan, aktore lana bai, baina hor ere bai, bueno, super zortzi formatuan film bat grabatzen aritzen zara Amama pelikulan, eta hori ere, lanketa hori, gero montajea, argazki erakusketa hori dena, nola hartu zenuen ere bai esperientzia bezala zen, artista bat zara, esan daiteke argi eta garri filmean. Artista ba naiz, hori hola da, ez? Hori hori eta txarrekin, baina artista bat, hori da. Bai, baina nire artista honen baitan artista asko daude, eta tartian dago Javi Agirre, esan berra dago, argazki zuzendaria, ba, izugarrizko lan egin duna netzako pelikula honetan. Eta bai, kuriosua da, egia esan, personaje oso polita da, ze ez ditugu asko ikusten, ez? Bolako pertsonaiak dakaena berbente, ba hori, ez? Artista onda hori, argazkiak, bideo kreazioak, gaina, bueno, iruditzen zait, ba, oso gauza politak gaudela, ze hortan, amaian bidetik anateatako sorkuntza hortan oso gauza eharrak daude, eta egia esan, polita, hori dana. Artistikoa bintzat eta arte kutsu horre gaina ematen dio bere balore artistikoa eta indarra filmari. Xer, Amparo Badiola, hor dugu Amamaren irudia sarkorra agertzen den momentutikan. Nola topatu zenuen, hasieratik zenekien zein izango zen edo zeren benetan filma identifikatzeaz gain ikusleari bai eragiten dio zirrara berezi bat? Bueno, Amama hasieratik zen personaje bat ezabana hitz bat ere bera esaten, beti zen bere presentziala zen, ez bera beti zen zukaldian eta, bueno, ba, dena ikusten, baina bueno, oso interazio gutxi zeukan traman, ez? Alde horretatik behar gendun ba, emakume elegante bat, ez? Ni bentsate hola irudikatzen nun, ez dakit Amama izan behar zen, ba, tximurduna, elegantea, dotorea, begi, ez dakit, ba, garden batzukin. Eta, bueno, ba, topatu nun kalean, ez? Amparo Badiola, ba, ikusi nun, eta derrepente zen, ostra, emakume hau ze dakan, ez, emakume honek. Eta, bueno, suerte ikunio, ausarte izan nintzen, ba, planteatu niola ba, pelikulan haber partea hartu nahi zuen. Eta, bueno, gero bera baietze esan zian, da, bueno, izan da, bueno, ja rodajea eta gero, eta baita estrenoa ere, berarekin bizitza izan da gauza oso aberazgarria, ez? Dalako pertsona bat, ba, daukanak kriston biziposa, indarra, ez dakit, da oso berezia emakume hau, ez? Ja hasieratik topatu nun urrengo egunean ja nion kamarakin probatxo bat, ez? Aber zela begiratzezun. Eta, bueno, ja berakin egoten ginen, ba, tartzitxoak zian, ja festa bat, ez? Ba, dakalako oso nortasun, bueno, indartxua eta oso pertsona emakume indartxu eta polita da, ez? Da, aparte, bueno, rodajea, ba, bueno, bada ere sekuentzia batzuk oso gogorrak, ez, bera, ba, basotik zemearen gainean, da, bueno, hilobaren gainean. Bueno, ba, bera, esan, osea, moldatu zen oso ondo rodajera, eta aparte, giroa sortzezun, ez. Nik uste, momentu batzutan ematezula 40 pelikula zitula bere bizkar gainean, ez, eta, ba, izan da suerte handia, eta, bueno, atzo ere ze estreno egunean zela pasagen duen berakin, ez, oso egun polita izan zen, ez? Berakin egotia hor disfrutatzen egun honetaz. Bai. Biztan da, kastin lana ondo egin zenuela, ondo bete zenuela, eta bere aukeraketak badaukala bere indarra, beraz, badakizu, Amama ikusita. Konturatuko zarete zertaz ari garen. Kritikoak, kritikaria beti bezala hitz egiten hasten dira, erreferentziak bilatzen, aurretik ondoren, hurrengo egunetan ere gehiago aterako dituzu ziurrenik, eta tapatzukin bat egingo duzu, beste batzukin ez. Dagoeneko, aipatu dira Oteiza, Sistiaga, Ibarrola, Medemen behiak filma, horiek hemen ere, saioan dagoeneko aurretik gure kritikarek aipatu dituzte. Askotarik edaten duen filma da eta askotarik edaten duzun zinemagilea zara eta hori izan daiteke islatzen den azken batean zure zinematografian? Bueno, nik uste dut bidea arrebeskoa dela. Historiak eramaten hau, bueno, ba, nik abiatzen dut gidoi bat eta pelikula bat egiten dut ba, gidoi batekin, eta gero
ez dakit, goratzen dut, adibidez, Mitxel Gaztanbidekin, ba, lehen bertsioak pasatzen izkionean, ez dakit zian, zuk ikusi duzu La balada de Narayama, eta, ez, da, pelikula japoniar bat, non, ba, seme batek bere amama eramaten duen mendira, ba, bertan usteko hiltzen, ez, atoz, eta, historia hau, bueno, badaka zer ikusia ere amamarekin. Alde hortatik, ba, horrelako asko sortatu dira gero pelikulan, ez dakit, juten danean Tomas Caletti, ba, ez dakit, David Lynchen una historia verdadera, bueno, gauza asko gero etortzen dianak, ez? Eta gero, baita, basoaren pintak eta hori, ba, karo, nik ez nuen betxatu, ostra, Ibarrolaren baso asko gustatzen zait, hori nahi dut pelikula baten bihurtu edo, ez, alrebez datorren gauza bada, ez? Eta, bueno, alde hortatik, ba, ba, posten hau, dialako oso referentzia potentea dira, miresten ditudan jende asko dago ratxean, badago bai Oteizaren esaldi, bueno, ba, pixkade gonez zinaz sortzen dozten, ba, esaldi hori ez, orain dela larogei amama neolitikoan bizi ginen. Eta, bueno, olako gauza asko bai daude aurretik ba, usnartuak eta, baina beste batzuk, ba, gero etortzen dira ez. Eta, bueno, ba, hori, ba, ederra da ez. Aipatu dugu, belaunaldien arteko talka bat ematen dela filman, eta hori ez da Euskal Herria mugatzen, hori mundu zabalean gertatzen den kontu bada eta gertatu izan dena. Hori dela eta zure ustez, filme hau nazio artean ematen dena, zer hemen oso lotuta gaude beti Euskara, Euskal Zinema, baina munduratzen dugunean, nazio arteratzen dugunean zinema, zure ustez, jendeak kulertu eta unkituko da belaunaldien talka horrekin? Kampuan. Bai, bueno, nik uste dut azkenean bebai familia arteko historia badala, ez, batez be, ez, horre aita eta alabaren belaunaldien arteko talka hori, ba, mundu osan ematen da momenturo, ez, da historia bat oso unibertsala, eta, bueno, atzo adibidez oso gauza polita gertatu zitzaidan, ba, gonbidatu nun, bueno, ezagun bat kroata dana, bera, ez, kroaziakoa, eta bialdu zian tuit bat pelikula ikusita gero esan zian, ez nekin nera aita ezagutzen zen nunik, ez? Bueno, ba, konturatzen za, ba, azkenean, ba, gauza berdineta zaigela hitz egiten, ez? Eta bueno, horre, bai dago anekdota oso politia, ba, gertatu zitzaidana, rodatzeko, ba, hilabete leno edo, ba, egon itzan Leoneko Musaken bertsolaria aurkeztu genduen, da bertan poeta batzuk organizatu zuten ba, ekintza hori, eta bueno, ba, itzegin nien amamataz, eta eurake bueltan esan txaten, irakurri behar dezu John Bergerren Puerka Tierra, ez, trilogia bat nekazal munduaren ba, bukaerari buruz, et. Eta hor, lehenengo Puerka Tierra hortan, zeden esaldiak Tomasek esatez zitunak, ez, eta bentea jo esatezu. Haura zegoen kokatua Frantziako landetan eta bueno, Euskal Herriko baserritar gipuzkoar batek ia esaldi berak esaten zituen, ez? Eta bueno, alde horretatik, ba, bueno, nik uste dut unibertsala dela total, ez? Horiek horrela, jakina da, amama sail ofizialean dagoela, dagoeneko hasi dira aurkezten bertako filmak, badakit galdera hau egingo zizuetela, baina iaz Loreak filmak fenomeno bat sortu zuen, aurten amamak ez dakigu, sortuko duen edo ez, maila berekoa, baina zuen sari lortu, hori ere egia da. Zure ustez, ez dakit izango duzun aukera ikusteko beste filmak edo, baina ze sentsazio duzue? Bueno, da, saria da parte hartzea sail ofizialen. Baina, bueno, nik uste dere ongi etorri ezatea eta ondo jasotzeak ere badula bere. Saria jasotzea, beti da ona, ez da polita, eta, bueno, azkenean ederra, ez? Bai, baina ez dana hain interesantia da aurretik pentsatzen egotea saria jasoko dezula, ez? Gustot, ba, egisa dela aurkestea pelikula bat atzo aurkeztu genduen bezala ja kriston ederra da eta hori da importantea, nik uste dute pelikula ere, bueno, ba, pelikulta hitz egiten ari geha, urriak 16an ja estrenatzen da. Sari, nik, sari hau baino nahi okunke jendea zinetara inguratzea eta benetan areto guztia betetzea ez aste honetan erresa da, ez? Dai, betikoa. Betikoa, baina datorren hori ez, 16tik aurrera, eta bueno, egin ere daren ba, estreinaldi pilo bat, hemen pasako dian pelikula pilo bateke, ba, hori, ba, aretoetara inguratzea, hori da bai da saria, ez. Basira Altuna eta Irai Elias, gozatu, aste honetan gozatu, aipatu duzun bezala aurrean 16tik aurrera, zinemareto komertzeletan ere izango delako ikusgai, eta ea maratoi hau, zinemaratoia deitzen dioguna,
ahal bezain pronto bukatzen zaizuen disfrutatzeko are gehiago lasai eta patxadarekin, zeren hori ere eskertzen da. Eskerrik asko biei. Mi esker. Eskerrik asko. Eta aipatu